esker. Eskari asko jaso ditu EH Bilduk azken ordu hauetan, Espainiako bueltaren Bilboko etapan gertaturikoaz jarrera argitzeko. Ontzat ematen duzue, gertatu zena? Bai, nik uste dut Bilbo bihurtu zela esperantzaren itsasargi orain dela 2 egun, ez? Bueltaren bukaera hortan. Eta gaitzespen askatu izan zaigu. Eta nik uste dut esan behar dugula argi eta garbi, guk gaitzesten dugula Palestinan Israel egiten ari dena. Eta gaitzesten dugula bainari gabe. Beraz, hemen argi izan behar du zertaz ari garen. Ari gara genozidio bat salatzen. Eta salatzen ari gara genozidio bat noiz eta horren kontra egiteko instituzioek planteatzen dituzten bide guztiek huts egin dutenean. Hemen nork huts egin du? Herritarrek huts egin dute genozidioa salatzeko orduan, edo huts egin duena izan da hasteko eta behin nazioarteko zuzenbidea. Zuzenbide humanitarioa. Europar Batasunak ez du huts egin genozidio honi ateak ixteko orduan. Nazioarteko kirol erakundek ez dute huts egin Israeldar talde honi bueltan parte hartzen usteko orduan. La bueltak neurri baten ez du huts egin. Nork huts egin du? Herritarrek huts egin dute, nik uste dut bide horiek guztiek ez dutenean emaitzarik eman, genozidio bati ateak ixteko orduan, herritarrek egin dutena da protesta baliatu, protesta zibila baliatu, ahotsa altzatzeko. Eta uste dut, harro egon behar dugula, Euskal Herritarrok eman dugulako munduaren aurrean esperantzarako motibo bat. Gizalegearen kontrako jokabideak izan zirela entzun genion segurtasun sailburuari, atzo Juan Maria Aburto Bilboko alkateak bestein beste esan zuen, eta une batzuetan arriskuan jarri zela lasterketaren eta txirrindularien segurtasuna bera. Halakorik ikusi zenuen zuk? Ez nuke esango. Eta uste dut herri hontan jendea txirrindularitza maite duela eta demostratu duela behin baino gehiagotan askotan errespetuz jarduten duela eta afizio eredugarria dela. Eta uste dut munduan ere hori errekonozimentu hori egiten zaigula. Uste dut begirune horrekin jarduten duela jendeak oro har. Orduan, protesta batek molestatu egin behar du. Normaltasuna gutxi egin behar du. Uste dut genozidio bat salatzeko orduan, herri oso baten anikilazioa salatzeko orduan, 20.000 umetik gorako hilketa bat salatzeko orduan, behartuak daudela herritarrak, horrek guztiak gutxi egin duenean, esan duen horrek guztiak gutxi egin duenean, normaltasuna austera. Horrela egin zitzaion aurre fasismoari, horrela egin zitzaion aurre apartheidari Sudafrikan, edo beltzen kontrako bazterketari estatu batuetan, horrela egin zaio aurre giza eskubideen borrokari. Giza eskubideak horrela erdietsi dira humanitatearen historian, non geundeke bestela. Baliatu izan baliz protesta pasibo bat ez duena normaltasuna hausten olako egoeretan. Nik berriro diot, humanismoaren zantzu minimoa baldin badaukagu, eta kontziente bagara, Gazan, ze gertatzen ari den momentu hontan. Hau da, marrasten ari da mundu non giza eskubideek ez duten ezer balio, deus balio. Eta hau da, etorkizuna da jokoan dagoena hemen. Eta uste dut oso kontziente izan behar dugula zertaz hitz egiten ari garen. Bide batez esango dut. Ez da EH Bildu gertatu denaz postu den bakarra. Jende asko postu da. Gaur kotxean gentozen errepasatzen, sare sozialak errepasatzen. Mikel Aiestaran irakurri du sare sozialetan gora Bilbo esanez. Eta bada norbait ekialde hurbilen errealitateaz jabe dena eta Gazan gertatzen ari den horren dimentsio humano eta politikoa badukana. Adibidez, eta bestein bat adibide jarri ditzakegu, ez? Beraz, gaur, agintari ezberdinek egin dituzten adierazpenak entzun da, inpresioa izan dut, ezote dabiltzan batzuk, agintari batzuk, herri hontan, 3 herrialde hauetan, baliatzen gai hau EH Bilduren kontrako interpelazio bat egiteko eta joku politikorako. Ze, uste dut, gaiak beste tratamentu bat izan dezakela. Eta azkenik esango dut, deigarria egin zaigu baita, Espainiako telebista publikoak eta ETBek, batak zein besteak egin duten tratamentu informatiboan egon den diferentzia. Ze, entzun dugu, kadena zerreko kirol kazetari bat, esaten, Euskal Herritarrek Bilbon egin dutela, nazioarteko kirol erakundeak egitera ausartu ez diren hori. Kadena zerreko kirol esatere batek. Eta buelta beraiena da, la vuelta a España beraiena da, beraz, Espainiako telebista publikoak, edo Espainiako medio
batzuek eman dioten tratamentua gertakari hauei, uste dut izan dela bestelakoa. Eta horrek, uste dut, hausnarketarako parada ematen duela. Nondik, ze prismatik, ze oinarri politiko, filosofikotatik begiratzen diegun gertakari hauei.